Kriston pozait, iten zaitonea etortzea. Zergatik? Zer, hemen dauden nire bi jugadore favoritoak. Bilak dira? Ba, nire favoritoak. Oso realtzalea zarazu? Bai. Ba, oier nire anaia eta enai nire lengusua. Sí, iremos a ver con el Villarreal, que estamos ahí en puestos así arriba para la Champions y bueno, a ver si hay suerte. Zuzintzera? Bai, ona etorria. Ilara neon geha eta, Zuretzako, ba, okizu beste bat. Aritz, zaingo dela. Zagatik, egala da nire tatari maitatzen eta hori. Bai, lehen esan deten bezala ez. Pozgarri izugarri da holako ume ikustea eta zure kamisetakin gero ez da gehiago ez. Azkenen asko ez ditut ikusten, baina egia esan kaletikan juten naizenen da ikuste ditutenen ilusio handia ematen dit.